Gaurre Donostiako zinemaldian zinemira saria emango zaio zuk osondo ezagutzen duzun sortzaile bati, sormena aipatu diguzu eta sortzaile handia da marrazki biziun hauen guraso delako euskaraz eta euskal munduko lehendabiziko marrazki biziunak egin zituelako. Joxan Muñoz, zer esan genezake, Juanba Berasategiri buruz. Bueno, Juanba Berasategi, arrasaldean, historionak, Juanba. Bai, Joxan. Zure hitza ziren, oiek? Zitzen. Zun dianak, grabazi joan. Ez bestere matian bai baino horrez. Juanba Berasategi, arrasaldean, Joxan Muñoz, bioge, izketan aizarete, eta aspaldiko ezaguna zaretenez, lankideak ere bai. Ba, segizketan, lasai. Bai. Nik esan nahiko nuke gaur egun polita dala oso, nik uste sailburu bezala, sari bat ematea Juanba Berasategiri eta egin duen ari erabada pozgarria, zine zale bezala eta animazio zale bezala izugarri pozgarria eta dizkide bezala bat esango dut. Horren ba, hiru aldiz zorionak. Bale, etopaten zait edo ez, ni mugikorra batekin nago. Bai, nire ala nabil, itxu-itxuan, ez dakit. Gaina, badu peligroa, izketan azten malin bagea gure, en fin, mugiko tonoan behar bada, ez dakit. Ba, orduan, tartean sartuko naiz, barkatu, bai Joxan eta bai Juanba. Juanba, zurea da hitza orain, nola sentitzen zara, gero iluntzean jasoko duzu saria, urduri zaude, pozik, zein da zure sentimendua? Hombre, gaur da, momentua eskertzeko ofiziozko eta sektore eta lantaleik eskertzeko. Osa, betik ez laguren arteko sari bada. Osa, que, bueno, oso ondo posik nago, logiko gik. Eta hori da, nire diskursoa. Hauek dira, Juan Bak martxan jarretako zorarriak dira, ez? Eta marrazki hauekin gainera, hazi izan gara gu, hazi eta ezi, eh? Den denok, eh? Bueno, batzuk hori baino zarragoa gea, baino, bueno. Claro, claro, ya, bina, desute. Bueno, posible dut izegitea edo, ez? Bai, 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 sí, sí, esan. Esan, Juanba. Bai, vale, vale, bueno, calabaza de limoncia, bueno, hori, nik... Gustola daukat momentu honetan, pelikula txarrada, kaskarra, akatzak beteta, baino... Bueno, baina pelikula fundazionala, oza, irikizuna bidea, ez? Eta hori besteik ez. Eta hori besterik ez, bada zerbait, lehen da biziko marrazki bizidunak, eta zuk kontatu izan duzun bezala, hemen ezin zitezkenak amestu ere egin, errealitate bihurtu zenituzten, Juanba, gaur saria jasoko duzu, eta... Zelanetan zabiltza, azken aldi honetan, Tormesko itxumutila egina duzu, bukatu duzu, eta ea aurki ikusten dugun? Bueno, ni pesatzen dut hori telebistarako zuzenian genuen, bueno, osatzen dut, ja, guk Euskal Herrian ikusiko dugula Gabonak baino lehen. Bueno, hor dago, ja, disponiblea ikusteko. Lan hori ikusteko geratzen zaigu hemen Euskal Herrian behintzat, Tormesko itxumutilaren lana, eta kalabaza tripontziak izango aldu bigarren, ez dakit, edizioa edo? Nik uste merezidula, kalabaza tripontziak merezidu, bera pelikula, ez nik, eta beste versio ez modernoa baizik irautza teknologikorekin, honekin, ba, bueno, guazten beste itxura, zer nik uste dut ajatua, ez dakit nola zen euskeraz, gehiatu gala. Bueno, horta saiatzea ez dago gaizki, eta segurona egingo ditu, egingo dut, bai. Tira ba, hitza hartuko dizugu, kalabaza tripontzia, gaurkotua, ea noiz egiten duzun,